Gu ezin degula utxaldu indarkeriaz erabiltzen diren ekintzak, hori ez dela bidea, noski protestarako eskubidea, baita ere adierazpen askatasunerako eskubidea, noski baietz, baina beti errespetuaren baitan. Hemen garrantzitsua da genozidio baten aurrean gaudela, eta hori da salatu behar dena, eta ez gaitezen nahastu bestelako kontuetan. Gazaren kontrako genozidioa salatu du EH Bilduk ere eta ahotsa altxatzeko garaia dela esan du, era berean Ameriketako Estatu Batuen eta Europar Batasunaren jarrera kritikatu ditu Otxandiano bozeramaileak. Israelek erabaki du palestinarrak Gazatik erauziko dituela eta genozidioa azken muturreraino eramango du. Hau egiten ari da Estatu Batuen sostenguarekin eta Europar Batasunaren pasibotasunarekin. Belateko tunelen esleipenak balio gabea izan beharko lukela dion txostenarekin ez dator bat Maria Txibite, Nafarroako lehendakaria, naiz eta gobernuak berak eskatutako txostena izan, Guardia Zibilaren uko unitateak zerdan auzian Servinabar enpresa ikertu ostean. Gainera, Txibitek ukatu egin du irregulartasun administratiboak ustelkeria direnik. Eli Eraso, arratsaldeon. Arratsaldeon, txostena kaltsatu duen arrabotsa baretzera atera da Maria Txibite Foru Gobernuko lehendakaria, irregulartasun administratiboa ez da lege urraketa, ez da delitu eta ez da ustelkeria esanez. Yo creo que una irregularidad administrativa no es una ilegalidad y desde luego no es corrupción y muchísimo menos. Txibitek azaldu du, jakina zen, belateko lanen esleipenean akatsak egin zirela, gobernuak berak eta kontuen ganberak aztertu zituzten eta haiek egindako irakurketaren arabera, akatsak ez dira belateko tunelen lanen esleipena balio gabe uzteko nahikoa arrazoi. Hay discrepancias con algunos de los aspectos que ha manifestado la OANA. En este caso, Desadostasun juridikoetaz, mintzo da Foru lehendakaria, kontratazio mailak egineko akatsak dira, hobetzeko tartea dago, horretan ari da gobernua, baina ez dago erantzukizun politikorik. UPNek ordea dimisio eskaerak berretsi ditu. ¿Qué más tiene que ocurrir para que María Txibite dimita? Kristine Barrola buruzagi erregionalistak dimisioa eskatu dio eta iragarri du. UPNek Guardia Zibilaren aurrean belateko tunelen adjudikazioa salatuz jarria duen dokumentazioari atxikiko diola ustelkeriaren kontrako bulegoaren txostena.